Kaixo guztioi, aspaldiko, zer modu zaudete? Aizue, aspaldi ez genuela elkar ikusten. Baina gaur, udaletxera bidean indoala, amonago izanek, deitu egin nau. Eta gerturatzen, zera esan dit. Gaurkoa egun berezia dela. Azaroaren 25. Emakumearen indarkeriaren aurkako eguna. Zuen hitz potoloak, ezta? Agian zuei zaila egingo zaizue hori ulertzen. Baina amonago izanek egun berezi honetan mezu bat bidali nahi izan dizue. Eta nola bidaliko dizue mezua amonago izanek? Ipuin baten bidez ez bada. Ezta? Eta hemen nago ni, gaurko bere ipuina zuei kontatzeko. Ni nirekin noa. Martin gustoko dut. Badakit, nire alboti pasatzen denean, belaunek dardar egiten didatelako eta sudurrean kilimatxoak sentitzen ditut. Baina Martinek ez nau sekula begiratzen. Nire lagun Luziak esan dit, agian ia jasota eramaten dudalako dela, eta nire mototxak entzen baditut, Martinek begiratuko nauela. Tira, nire mototxa gustatzen zaizkit, baina hurrengo egunean mototxi gabe joan naiz eskolara. Baina Martinek nire ondotik pasa denean, gaur ere ez nago ikusi. Anak esan dit, agian betaurrekoak kendu beharko nituzkela. Bai, agian Martinek ez ditu nire betaurrekoak atsegin. Eta horrelaxe joan naiz ikastolara, betaurrekori gabe. Baina Martin alboti pasa denean, beste aldera begira pasa da. Betaurrekori gabe ere, ez nago ikusi. Eta nire burutik, txoritxoek egan alde egiten dute. Arraro xamar, sentitzen hasia naiz. Luisek esan dit, ea zergatik. Ez naizen saiatzen, nire aurpegitik irrifartxo hori kentzen. Beti parrez omen nago eta agian hori dela ez duena gustoko Martinek. Ea ba, hurrengo egunean, irribarre egin gabe joan naiz eskolara. Baina Martinek horrela ere ez nau begiratu. Karlak esan dit, ea zergatik ez dudan probatzen, abesteari uztea. Ni izugarri neska alaia naiz eta askotan ibiltzen naiz abestitxoak abesten eta... Badirudi agian Martini hori ez zaiora gustatuko. Eta hurrengo egunean, ikastolara, abestu gabe joan naiz. Isilik, irribarreri gabe, eta abestu gabe. Baina Martin alboti pasatu denean, gaur ere, beste aldera begira pasa da. Eta nire buruko txoritxoek, egan egiten jarraitzen dute. Eta badi joaz, urrutira, oso urrutira. Eta ni, geroz eta arraroago sentitzen naiz. Hutsik bezala. Aizu, ez alde izango gehiegitz egiten duzula, esan dit Markosek. Ni kontu kontari biltzen naiz eta nire gauzatxoak bestei esanez eta... Baina agian hori ere ez du gustuko izango Martinek. Eta hurrengo egunean, isilik egon naiz eskolan. Baina horrela ere, Martinek ez nau begiratu. Badakit! Agian, nire egoak izango dira. Ni neska askea naiz. Egan egitea gustoko dudana. Abentura pila bizitzea. Baina agian Martini hori ez zaio gustatuko.
Eta horrengo egunean, eskolara egori gabe joan naiz. Bai, egoak ere kendu ditut. Eta nire koletarik gabe, nire betaurrekorik gabe, nire abestirik gabe, nire irribarrerik gabe, eta isilik. Egori gabe, Martin, nire ondotik pasatu denean, buelta eman eta... Ai, ama! Martinek ikusi egin nau! Martinek ikusi egin nau! Martinek ikusi nau! Martinek ikusi egin nau, baina orain, ni naiz, nire burua ikusten ez duena. Eta, non daude nire buruko txoriak? Kaiola batean bezala sentitzen naiz. Eta orduan, lagunengana joan naiz eta esan diet. Nire koletak gustatzen zaizkidala. Ilea jasota. Eta esan diet, betaurrekoak eramatea ere, atsegin dudala. Eta esan diet, gustuko dudala, abestitxoak abestea. Benetan alai sentitzen ezelako. Eta alai nagoenez, irribarre egitea ere, atsegin dudala. Eta noski, hitz egitea eta nire gauza kontatzea, atsegin dudala. Azken batean, egoak izatea. Eta neska askea izatea, gustoko dudala. Eta hori esan bezain pronto, pixkanaka, nire buruko txoriak itzultzen hasi dira. Eta ni, pozik sentitzen hasi naiz berriro. Alai, ni naizen bezalakoa. Bai, orain, ondo sentitzen naiz. Eta ez dakit Martinek ikusiko nauen, baina nik gutxienez nire burua ikusten dut. Eta nire burua den bezalakoa maite dut. Eta hori da garrantzitsuena. Eta badakizu ezer, bestaldean zaudeten guztiak ere, zoragarriak zarete. Baina zoragarria zarete, zareten bezalakoak. Altuak edo bajuxegoak, ile horiak, ile beltza duzuenak, ederrak zarete, begi handiak dituzuenak edo txikiak, eta ederrak zarete, oso iztunak zaretenak, baina baita, isiltasunaz gozatzea gustoko duzuenak. Ederrak zarete, lotxati zaretenean, eta ederrak zarete, dantzan zaudetenean. Ederrak zarete, zuek zareten bezalakoak izaten. Hori da zoragarriena. Musu potolo bat eta sekula ez aldatu.